euskara taldeak eta sortzen aizianan inguruan, pixkat esperientzia partekatzeko batik batez, guk adibidez nire kasuan Zumaitik gatoz eta pixka prozesu hortan gaude, ia talde bat eratu edo nola behintzat. Bueno, gaurko saioan esperientzia ezberdinak ezagutu ditugu eta gero saioaren dinamika berak lagundu digu esperientzia horien gakoak azalaraztea, ez? Aguraingo esperientziakin egon gara berbetan, zelan elkartetik komunitate batera edo gure daren salto batein, eta nire ustez interesgarria da, euskara elkarteak badauz hainbat Euskal Herrien, eta zera lortu hori zabaltzea, edo bestelako mugimendu edo zera batera bihurtzea, eta nik uste dut, zer horretik zabaltzea, oso interesgarria, eta apurra txip horretan behipini beharko ginekela bestiok. Klabe batzuekin joango gara hemendik, gero aplikatzeko gure herrian, gure eskualdean. Oso garrantzitsua euskalgintza antolatuta egotea, eta antolatuta baino lortzea izate gauza transversala beste eragile gehienetan, baina oso garrantzitsua euskalgintza antolatuta egotea, bai gainera mugimendu moduan bai, eta aukita bere egitura batzuk bai, ondo dau, bai mugimendu moduan, modu baten etorkizuna bai jente bat euskalgintzan aktibatzeko, eta nire ustez garrantzitsua da egitura batzuk sortuta egotea eta indartzea. Antolatzearekin batera etortzen da ahalmen bat gizartea artikulatzeko, ez? Eramaten baldin badu hori herri batera, horrek ekarri dezake ekintza batzuk eta ekarri ditzake egitasmo batzuk, eta artikulazio bat ere herri horretan dauden beste kolektiboekin batera, ez? Talde batek bakarrik ezin du eraldatu hizkuntza arau guztiak herri batean, behar ditu aliatu batzuk, sozio batzuk, norbanakoaz, eta kolektiboak ere bai, ez? Eta horiek dana batera, orduan erabakiko dute nora goazen eta nola egiten dugun, ez? Baina lehenengo motor hori eta artikulatzeko ahalmen hori hortik abiatzen da, ez? Da, uste dut horretan gaudela, ez? Eta hori egin nahi dugula, ez? Gero, horrek zer eskatzen du jendea preste egotea, hasieran beti izatea erreza da bai, baina konstantzi bat berdu eta bar. Naiz eta antolatua izan egia da batzutan, espontaneidade horrek bai balio duela ez da, ekimenen bat edo baldin badago, horrek eskatzen du nahian jendea hurbiltzea eta elkartzea. Euskalgintza ulertu aldugu, euskararen bueltan lanean ari diren erakundeak, uste dut euskalgintza ulertu behar dugula, hori baino asko zera eremu zabalago bat, euskara ardaz dituzten eragileak eta euskara bultzatu nahi dutenak ere, izan aldira enpresak, izan aldira merkatariak, horiek guztiak nahiko nituzke komunikateko euskalgintza gisa irudikatu, baina esango neuke horrek ezin duela ordezkatu euskaltzale jentearen artikulazioa. Nik esango neuke bata eta bestea. Beste batzunen erantzuna kaso beste bada, baina bata bestea gabe erren geratuko litzakela, esango nuke.